kaixo bikote. Bueno, zezabitzain mobiekin hor Nepaleko oroitzapen horreikin akordaiken ero zer? Bai. Argazkia iruegira. Bueno, pentsain dut, esperientzia, ikaragarriz izango zala zeuendako, izan be Euskal Herrikik 12 gazte, ikastoletako 12 gazte, txantxiko ikastolatik 4, oinatikik, joan zai Nepalera, isa hilabete bertan injozue, hainbat mendi igo dituzue, xerpekin hartu emanetan egon zarai, zemoduzko esperientzia izan da zeuendako? Espero baino politxaua, bizitza daneako geratuko dana, eta oso politia, oso emozionantia, eta oso politia. Oxigeno Euskarari 6.000 metrotan ere, ekimen horren baitan fanzarai Nepalera, eta helburua zan 6.000 metrotan be Euskara zikia, lortu duzue? Bai, lortu du, bai. 6.000ko loikia lortu du, Islanpik eta Loutxerri, eta bai, kantzauta gauzen, baina igual lortu du. Zorionak orduan, esango dugu 6.000ko indituzue, 5.000tik gorako beste hainbat bebaita, isa hilabete mendixan egon zai, ezta? Bai, lehenengo viajean egunak kenduta, gero Kamandura fan ginen, eta Kamandun berez asmoa zen gaua bat intazu zenian mendira urtetia avionetan, baina galdi txarra salako egun bat Kamandun gehatu behar izan ginen, eta hurrengo gunean berriz saiatu ginen, eta ja hor lortu geben. Eta ordutik beste 22 egun edo gora eta bera, 22-23 egun gora eta bera ibili gara mendixen. Ez egunero tontorrak iten, baina egunero ibili eta ibili. Azerierako astetan klimata biharra auki dunez, ibili gara gora bera, eta gustora. Eta gero, hueltan beste, baja guinean menditik, beste 3 egunero Kamandun, baita, porra deskantzaeko eta gero berriz, huelta etxera. Samurra inxatu izan be, hainbeste metrotara igotakoan hor oxigenuakin eta be arrazatxoatuk gauten dira, alturiakin, ez dakit jolako arazorik eukido zuen, aurretik ja preparau zain apurtxo bate esperientzia hau bizi aurretik? Lehenengo egunetan danok notauge nola buruko mintxuak hola, baina gero ja 3 egun pasautao ja danok bastante ondo. Eta aurretik gertatu geben ustaiak batetik zazpira onginen Pirineotan dano batea, Euskal Herrikoak, Pirineotan trekintxo bat iken, motza. Material teknikoa eta probaileko, azkenean gu mendizaliak izan gara beti, baina beste maila baten edo ibili gara. Eta edurra dauen mendikian ibiltzeko material teknikoa abia da, eta material tekniko hori zela erabili ikasteko bain geben astetxo hori Pirineotan. Eta ondo moldatu zai? Bai, krampoiak eta pioletak da, ondo. Ja, betirako gehatuko xako ikasitza eta ondo, gustora. Bai, hoxe, parajiek eta ikusi dituzuenean, Everest gertuan, olako mendi altuak eta ikusi dituzuenean, eta komentakin ostazuen bebai, jaiki eta bertan zeuzei, ezta? Bertan zeukatzu dela olako paraje politiak. Bai, hori hemen azkenean ez da pasen, hemen aprobat herritik, justo gure herrixen nahiko gertu, baina hemen herritik urte mizara askotan mendixa benetan gertuta ikusteko, baina bentanatik bertatik kriston biztak, argazkixak ataz sekien gela barrutik, kriston lekuak. Eta azkenean, esate otzuenean zure parian dagoela munduko gailurrik altuena emozionantia da, ez da zubin egunero ikusten, ez zara egunero egoten olako situazio baten ordean, oso pagitia. Eta kanpamentuetan eta zen modu zelakoak zian, nun inozue, lo, jan? Eukidu binaka kanpintendak, bastante handixia gaina, motxilak eta barruan eukiten gehen, gero geukan leku bat bazkaiteko, dano sartzen ginen, 3 maio junto, eta kanpinden dia dana tapauta, eta gero komunak zian, tuboa modura, azpixan, gero geukan egurba gainetik zulotxo bateaz, eta ere huen tapauta kabinatxo bat izango da zen modura, baina plastikozkoa egin. Eta arazoarik, merezi izan da bolako komunetan egotia, gero bolako lekutan egoteko. Guzti esan dugu 12 lagun, joan zaia Euskal Herrikik, pentsain dozeuen arteko harreman hori, azkenean horrenbeste egunian, horrenbeste denpora elkarrekin egon da, harreman zendu egingo zebeia, eta galdetu gura dutzuet, zen moduz xerpekin izan be xerpa gaztiak eta bez, euekin euki dituzue? Bai, behatzi xerpa gazte egon dia gurekin, batek ezin eben gaixoik eguen torban 10 zian hasieran eta behatzi jan gehatu ga, eta oso gustora. Barrepilea egiten gaben, eukiten gaben klasetxuak maura, xerpa euskera iztegisa egiteko asmoa daku, eta klase horretan
oso ondo pasaien, guk eurak, euskarazko hitzak eurai esan, eurak esan, barre. Zinuan eta hor krestonaldia da, eta ondo. Ez da izan guk Euskal Herrikoak lortu duen konfiantza hori, baina normala, azkenian beste kultura bat da, totalmente gente diferentia, baina nik espero nebena baino hobeto eta gustora. Hori da, hortxe bidean dakotzue hiztegi hori, ez da? Euskara xerpa edo xerpa euskara hiztegi hori hitzen batzukin gogoratuko zai pentsa egin dut. Ta ber, zaigu zube guri be bai. Egun dana gabiltzen zaren tutxe. Tutxe da eskerrik asko. Eta handia oso edukauak, edo zerratik eskerrik asko, oso ne ustez hemen baino edukauak dira. Eta ordan hartu doituria, igual etxian hemen, niri amak mutoztenian bazkexa ez dut eskerrik asko esaten, baina han zerbitio zuenean eta denpoan naiz eta etxian moan zauzen denpoan eskerrik asko eta orduan tutxe asko erabili du. Beste hitzen bat? Taxidele. Taxidelek. Zan egunon, agur, osea zan saludua, guk hemen kaixo eta agur eukiko geben maura, eurak taxidelek. Gaina dago juria nola Nepalen da, hori berez da Nepal, eta han Nepalen namaste esaten da. Hori entzuna izango da, namaste. Baina berez da hemen ona etorri eta hola esatia moan, edo orduan guri irakutsi eskue behartako xerpa hizkuntzia dela minorizaua. Eta orduan taxidele igual ez da hain ezaguna, baina xerpa hizkuntzan bada hori, saludua. Oin pentsain dut poliki hiztegi hori landuko dozuela, edo... Bai, asmua berez, inju ikien geben talde txokan lana. Oin talde danetakoa batu, danok inbiu orden baten hola dan jarri, eta ber zenbateko iztegi xaurtete xakon, ez da, jasko eukikon. Bastante unitz edo... Bai, egun baino eixo. Batuko diala. Eta, han egon zain denporan, ikastolan faltautako egunakin, oin zer? Hortan gabizain, oin gaina esaminetan dauzenez, igual faten bisok batea, eta hiken du lanen gero irakasen libre abonian etorten da gurean lagunketara, ontxe. Aldana, baina, bueno, nahiz eta kursua suspendiu berriz bango nintzen, así que hortan ez da problemaik. Baina, bueno, Iruia betea hau abertzen maus baten dan, gero beste bisetan kaini emun, eta jazta. मैले माया गर्न जानी नहोला मैले माया गर्न जानी नहोला तिमीले सिकाउन सक्थ्यौ नि के छाडी जानै पर्थ्यो र Felipe, zeu ja hainbat aldikan izan zara Nepalen, baina oingoa izan da lehenengo aldixea, hain gaztiekin, olako esperientzia bat bizi izan dozuna, gaztiek ikusi ditugu oso pozik etorri diala. Zeu, zelan, ondo joan da dana? Ongi, dena ondo joan da. Jende gaztekin agian xamurrago, ez? Fisiko aldetikan eta erabat egokiei aritu die, eta orduan dena egia esan, dena boru bilatera da, eta ez zingilego eskatu, zoragarri izan da bai.